Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo, eser zaiteztez, prediku sakona dator, dialektika materialistaren oinarrian dago kontrakoen borroka. Bai, alegia mundu honetako gauza bakoitza kontra jarri diren elementuen batura edo representazioa dela. Alegia, beste bat esan da. Denak du beralde positiboa eta negatiboa. Edo sakonago joan da, esan genezake denok behar dugula, gure gustukoa ez dena, gure erabakiak egoke diela berresteko. Eta horregatik gustatzen zegoen beste, berreta beste eta esparra egitea. Alegia, batez ere gure begietarako txaposo pedanteak direnak, ze horre jartzen gaitugu ustez normalaren barruan, ez da? Ez eta gehian beste batzuntzat gu izan barregarri. Alegia, gaur jende goaikarriaz hitz egitera gatoz gu garelako superjatorrak, batez ere zuek epuntotan agore. Eskerrik asko, ez dakit zure hautagaitza izinen aurkezten, sarrera horrekin. Momentuz ez. Baina bai, oso ondo azaldu duzun bezala. Inoizko personari gogaikarrina zein den, jakineko genuke. Edo hori jakin nahi zuen, uda honetan, Twitterreko erabiltzaile batek, Robert Komanieski izeneko erabiltzaileak, berez North Columbia Unibertsitateko musikaren teoriako eta historiako irakaslea da, eta galdera bota zuen Twitterren. Historiari zuzenduta, berez, gero ez zuen agiririk eskatu, beraz edozeinek erantzun zezakeen, baina hauxe zen galdera. Nor da inoiz bizi izan den pertsonarik gogaikarriena? Inglesez anoien hitza erabili zuen berak. Eta gero gaineratzen zuen ez persona supergaiztoa, baizik eta personarik jasain gaitzena. Eta ia 300 erantzun jaso zituen, nik ez duen erantzunik erantzi, baina hautagai bat badaukagu podcast honetan, ez dakik gogoratzen zaren, Leireko monasteriari buruzko podcastean, aipatu genuen Eulogio Kordobakoa, 1848an, 9. mende erdialdean, monasterioa bisitatu zuena, esan genuen, sekta suizida kristau bat fundatu zuela, gutxi gora bera. Bai, heldu zaiguna ia. Hori da, bai. Baino hauek ja zuzenean bere jarraitzaileak heriotz zigorrera, emate zuten beren burua, seguraski eulogio ez jasateagatik. Berari beha kartzena sartu zuten, gero askatu zuten, gero eskaini zioten isildu zedin, eskatu zioten, eta horrela barkatuko ziotela, baina zen isildu eta azkenean hil egin zuten. Ez dakizu badaukazun hautagairik edo? Imaginatzen dut, 300 erantzun egon bat ziren, Julian Jantzia gertuko zela ez? Jartuta dengo da? Ez. Ez? Egia da, galdera inglesez, ezatu batuetatik eginda, eta... Bueno, berangoa denez. Bai, baina ez dakit anoso ezaguna den. Baina bat nator, hautagitzarekin. Kontua da, erantzunak ikusita, gehien aipatzen den gremioa, ziurrenik dela filosofoena. Aipatzen dira Diogenes, Kant, Schopenhauer, Rousseau, baina gehien errepikatzen den izena Sokratesena da. Baina zein du Brasilgo futbolari, dekiston pelazoa da zekana eta gaina komunista zan, tipua? Hori ez, bestea. Bestia? Bai. Horren arpeia... Antzinako Greziakoa. Ja, beste hori.
Bai, eskulturetan mintzat, bizarduna. Bai, bueno, hori da. Ez, bestela. Bai, filosofo guztien eskulturak bezala. Gari hartan esen estilatzen, bizarra egitea eta hori, ez? Ez dakit. Bueno. Kontua da, Eulitzarra ditzen ziotela. Eulitzarra? Bai, pues hori, Eulitzarra baino gogaikarriago zelako. Eta erabiltzaile batzuek, haren izena botatzez gain, esaten dute horregatik kondenatu zutela heriotzera. Hau da, astuna zelako. Bai. Berez, ofizialki, Olimpoko jainkoak ordezkatzen alagintzeagatik eta gazteak korronpitzeagatik epaitu zuten. Olimpoko jainkoak ordezkatzen alintzeagatik. Hola, apala zan gizona? Bai. Berak ukatu zuen, Berak zuen, ordura arte Olimpian zeuden jainkoak ondo zeudela, eta bai. Beste iturri batzu diote, Xenofontek, adibidez, Espartarrekin lerratzeagatik gutxi gora bera epaitu zutela. Ala besterik gabe, gogaikarria zelako ere, esaten dute izan zela. Eulogio horrekin gertatu zen antzera, eulogio etzuten kondenatu, eta santziotena da, nebazuen kristaua izateko, baina mesedez isiltzeko. Isiltasunean kristaua izan. Bai, eta etzen ez isildu, kondenatu dintzuten. Antzeko gertatu zen, ze hasieran eriotza zigorra bai jarri ziotela, baina epaileen artean gutxiengoak, gehiengoa, baina ez, oso justua lortu zuten epaia. Boskaketa hola ozta mazela. Etzen isildu, hitz egiten jarraitu zuen, eta azkenean gehiengo, ia denek bozkatu zuten. Beraz, hau da, kondena ez, bere zigorra etzen aldatu, baina beraz zigortzeko gogoa bai, asko areagotu zen bere hitzak entzun ondoren. Eta azkenean kontua da, hasta presila edo zikuta hartuta hiltzera kondenatu zutela, eta horrela, pozituta hiltzela. Bueno, kasu honetan, hobeto pentsatu zuten, eta norberak postoi hartu beharrean Sokrates esentzuteko, zuzenian esan zuten, bueno, errezagoa da berari ematea. Pozoia aurrezteko, beste. Ere bai. Kontua da orduan, Sokrates plasta bazen, ala historiako filosoforik handienetakoa. Sinonimoak ere izan zitezkela. Eta batak ez du besteak entzen. Hori da. Baina Sokratesek zioen jakinduriaren oinarria norberaren jakintasuna onartzean zetzala eta etengabe galderak egitean zetzala, ez? Ni horretan nahiko ados nago, Kontrola hori nola eramaten den praktikara. Praktikan berak, bere jarduna hori izaten zen. Kalera irteten zen eta Eulitzarren moduan, jendearekin eztabaidatzea, besteari etengabe galderen bidez erantzunez, etenez, ez? Eta hori oso gauza gorrota. Estilo galegoan? Bai. Erantzun beste galdera batekin, tatik. Eta gainera, berak metodo hori hobesten zuen, bere pentsaera idatziz jasotzearen gainetik, ez? Esaten zuen, liburuak, margonanak bezala, esan nahi dutena esan ondoren, eta galderarik egin ezkero, isilik geratzen direla, ez? Eta claro, bai, eta igual hori daukaten abantailetako bat, ez? Isilik geratzen direla, bera ez bezala. Eta sekula, horregatik ez zuen ezer idatzi, edo jaso, etzen isildu, baino ez zuen ezer idatziz jaso. Hori bakarrenetako izango da. 2005 urte joan zitzaigula gure Sokrates, eta oso ezaguna da, eta gutxi izango dira, agian idatzi gabe, oraino heldu direnak pentsamenduaren ikuspegitik, eta bere irakaspenak, eta bar. Bai, bere ikasle batek, bere dizipulo batek asko idatzi zuelako bereari buruz. Bere pentsaren berri azkenean, hainbat iturritatik jaso dugu, eta iturri nagusia da Platon. Orduan ez zion kasu handirik egin lehen da biziko arauari, ez?
Platonek? Esa, ez idatzi. Eta itzein. Platonek nik uste testimonitan zeukala irakaslea, baina pixka bat nazkauta ere ongo zela. Ja. Eta esan zuen, nik ez, eta gainera ikusi zuen nola bukatu zuen maixuak, eta esango zuen, bazparenik hori, detai hori astutan ekan. Eta nahi duenak irakur dezala. Bai. Kontua da, esan duen zela, Platon da iturri nagusia, bere disipulua izan zen, eta beraz ez da oso objektiboa, ez, maixua asko miresten zuelako. Ja. Aristoteles da beste iturri bat, hau da, Platonen disipulua, beraz, Sokratesen disipularen disipulua. Ez zuen, ezagutu, Sokrates bera, baina, Platonek esandakoan oinarritu zen, ez? Hori, Sokratesi buruz ere hitz egiteko. Aipatu dugu Xenofonte, baina, Espartarren hipotesiaren aldekoa zela, baina Xenofonterekin gertatzen da bere lanetan akats kronologiko eta geografiko neko larria daudela, eta beraz ez da iturri fidegarritza jotzen. Baina izen guapoa zekan. Xenofonte. Bai. Ustetzen zait. Bai. Baina, bada beste iturri bat, guztiz fidagarria, zientifikoki egiaztatua, eta Sokratesi behin zera santziona. Atenasko gizonik jakintsuena zara. Eta iturri hori zein dan, ez dakit, neko ezaguna da. Delfoseko orakulua. Horrezkoa sartzen duzuna, ez hori izta, ez? Antzeko zerbait izan. Delfoseko Apoloren tenpluan, azpian, arrakala bat omentzegon lurrean, eta hortik jainkosek informazioa ematen omentzion bertara, ez, etorkizuna igartzeko, edo galdera filosofikoak erantzuteko hurbiltzen zenari. Praktikan... Jainkoen wifia... Bai. Igual labur azalduko nola funtzionatzen zuen iturri... Zientifikoki, eta? Bai. Kontua da hori, esaten dutenez, arrakala hortatik, ez, ke moduko bat ateratzen zen, horregoten zen pitonisa... Azpian? Hor tenpluan, eta alako trantze batean sartzen zen jainko zen eraginari esker, eta erantzunak etortzen zaizkion, eta erantzun hoiek gero eskribau batek interpretatu eta idatziz jasotzen zituen. Ez dakizegatik, Sokratesek orduan ez duen galderarik egin. Esan ziotenian Atenasko gizonik jakintsuena zela, hori da, eta ez zuen beste galderarik egin. Kontua da, gerora ikusi dutela, Apoloren tenpluaren azpian bi failek bat egiten dutela. Momentu honetan arrakalarik ez dago, baina oso posible dela garai hortan arrakala hori izatea, eta hor ateratzen ziren gasak, metanoa, etilenoa, eta... Fallo zegoela. Benetan trantzean ez drogatuta egote zirena pitonisak. Singularra erabili dut, eta gero plurala, pitonisa bat egoten zen normalean, baina eskaera onditzen zenean gehiago aukeratzen zuzten, eta batzutan 3 pitonisa batera egote ziren. Bai, drogatuta... Ez da lantxarra, Bai. Ola ikusita. Bai, eta adibida jartzegatik Krato Lidiako erregeak behin, kontsulta egin zion, orakuluari, Pertsiako imperioa erasotzeko asmoa zeukan, eta jakiteko... Eta erantzuna izan zen, erasoaren ondoren imperio bat eroriko da. Hau da, bi imperio, ez? Zerratuko da biharko futbol norgehiagokan? Batek irabaziko du, bestea galduko du, edo berdinketa izango da. Pitonisa zezien, Koruñakoak. Ez dakit, baino... Zergatik esaten duzu, hitz egiteko moduagatik, edo... Bai. Edo drogagatik. Hori... Kea ez da inbeste estilatzen anan beste... Ez, hautsa. Beste hausa bat, bai. Templuak ere hautsa pilatuko zuen. Seguro. Delfoseko orakuluari buruzko... Azalpena egin ondoren. Beste gremio batera joko dugu, eta filosofoak alde batera utzi, eta agintarien atalera joko dugu. Politikariak, erregeak, enperadoreak. Agertu bazien. Hoiek ere askotan aipatzen dira, Neron, De Gaulle, Rasputin, Napoleon, Carlos Rasputin. Rasputin
hiltza kostatu zaiola, Egunen batean agian... Zasarra. Ez, saiatu ziren bera hiltzen, ez dakit, bai. Zera, labankadekin, gero bota zuten errekara, izazuta zegola, eta etzan hiltzen. Ni Rasputinekin bakarrik horretzen ez, bere atal baten tamaina ezaguna intzela, ez? Ni boni hemen abestiaz. Hori ere bai. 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 Baina jatorra irutzen zaitu, ez dakizegatik, gero seguru izango zela, pues, personaje... Nixon eta Neron. Ile luze hori pixka zikin eramaten zuen. Bueno, txerako moduko ez. Ez. Bai. Bueno, aipatu dugu Rasputin, Napoleon, Carlos lehenengoa Inglaterrakoa ere bai, Richard Nixon, Thomas Jefferson. Estatu Batuetako presidente asko aipatzen dira. Trump ere bai. Baina, bueno, esan dugu, perspektiba gehiago behar dugu. Baina Trump, claro, ez desaguna aztu, hau ez dela gaiztotasunaren lehiaketa bat, dela pizkat jasan gaitza. Trump, bai. Ikusten bauzu ez da jasan gaitza. Nazka emango izu, ikusi agian bai. Bai. Baina gero badaka bere, ez? Nola, astokerika biltzen den. Bai, nahiko diskurso amenoa dauka. Hori ba, hola, baitu ze bota benga, bestia, eta... Eta, bueno, politikaren artean edo, bada txio bat, erabiltzaileak, EHH erabiltzaileak jartzen duena erantzunetan, eta 20. mendeko 3 agintari aipatzen dituena, Fidel Castro, Winston Churchill eta Theodore Roosevelt. Bueno. A ber, argi dago ez dagoela hor irizpide ideologikorik, hau da, danak zaku berean sartzen ditu, ez? Alde batekoak eta bestekoak. Eta nik uste neko modu zabalen hartua dagoela, 3 gustuak gustu eta neko, ez, pertsona karismatikoak zirela, ez? Bai. Erabiltzaileak aipatzen du, horiek, 3 izen horiek aukeratzeko arrazoia dela, hitzaldi amaigabeak emateko gaitasuna zutela. Egia da, edukitesgarriak modu egokian erarazteko gaitasuna izan arren, gizakiaren batez besteko harreta gaitasuna oso laburra dela, esaten dute 10-20 minutuko artekoa izaten dela, eta gehienez, kasurik honetan 45 minutuko harreta gaitasuna daukagula. Horregatik egiten du 20 minututik gorako podcasta, ez? Bai, bueno, tarteka hola besti batzu sartuta eta gizakio daukagu gaitasuna ere atentzioa galdu, baino gero berriro berreskuratzeko. Ja, nire hortetzen zaitu. Batzutan. Eta noiz berreskuratzen den ja beste kontu bada. Eta 3 hauek, orduak eta orduak isildu gabe aritzeko gai ziren, eta batez ere Fidel Castro. Aquí pensaban seguir ganando el 100% con casas de apartamentos y echar al pueblo a sufrir y seguir de modo cruel contra el pueblo conspirando para seguirlo explotando, y en eso llegó Fidel y se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar. Se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar. Mandó a parar, baina bera hasi izan. Eta zan gelditu. Eta... Ez. Zenbat urte izan zan gizona, bai, Bai. Zegiteko aukera izan zuen. Bai. Eta egia da, Fidel Castroren marka, ez, diskurso luzeen azinen jakita ez da zaila, nik sarean denetik irakurri dut 10 ordukoak, 14 orduko diskursoak egin zituela. Egia da hori ez dagoela egiaztatua, eta baina badauzkagula datu zehatz eta egiaztatu batzuk. 1960an Nazio Batuen erakundean egindako diskursoa, bere lehen diskursoa izan zen. 269 minutu. 4 ordu eta erdi minutu bat kenduta. Kusi barko zen. Beste arpegiak eta... Eta itzultzaileak. Interpretak, imaginatu. Bai. Irabazi zuten soldata, egun hortan, Bai. Eta markadak egunez behintzat, 1988an egin zuen, ja 71 urte zituela. Gazte? Bai, Kubako parlamentuan, 7 ordu eta 4 den. Ondo. Bai. Espero bera bakarra izatea hitz egin zuen egun hortan, parlamentuan. Ez dakit. Claro. Igual, bakarri entzen zuen, eta bakarrik geratu zela ere bukaera. Entzure ere bai. Kontua da, Andrea Mitchell, kaztari estatu batuarrak, hainbat elkarrizketa egin zizkion,
NBC katerako, eta beste datu interesgarri batzuk ere ematen ditu, berak esaten du, behin, 45 minutuko erantzun bat eman ziola, egindako galdera bati, eta beste behin goizaldeko ordubitan amaitu zutela elkarrizketa. Eta, bere ustez, oso ondo hitz egiten omen zuen, kultura handiko gizona zen, oso interesgarria, oso karismatikoa, baina elkarrizketa osoari esna, lokartu gabe ustea oso zaila izaten zela. Bai. Fidel tarteka entzutea, edo ikustea, hitz egiten, hobeto esan ariketa politika da, zekar komunikatzea ez da bakarrik islari hona izatea, ezik eta gorputzak ere, eta tipoa hortan maizua zan. Baina onartu beharra dago, nik uste alakoak ere sartu hor ditugula multzo handi batean. Eta da, bere burua entzutea maite duten gizonena. Eta hori ere bado. Eta kontua gaina neurrian dago, hau da. Ez? Ona izan daiteke, baina ja luzatzen baldin bada eta... Bai, hombre, zazpi ordu maia hortan ari bagara, baina bi ordu Fidelenak edo 2 ordu Urkullurenak. Bai, ez. Ba, esango diazu. Guztizadoz. Beste ideologia tarteko. Beste hautagai bat sartu dezu. Julian Jantzi eta Urkullu, ja. Ba, Urkullu, ez da zerrenda horretan sartzeko moduko ere, porque ez, hola, irekitu zunean lata eta astindu eta gero gaz guztia joten denean eta geratzen den hori. Bai. Hori, bizkatore. Datuko dugu orain gai ez. Urkullu eta politikariak alde bat uzita, filosofoak ere bai. Zerrenda hortan erantzunetan denetik aipatzen da. Musikariak asko aipatzen dira, seguraski Txioaren egilea ez, musikako irakaslea delako. Mahler, Wagner, Beethoven, biziri dauden artean Bono aipatzen du, eta izait ados nagola. Baina, karo, eski hor juntatzen dira bi aldeak. Osa, gogekarri izatea berezagian edirezteko eran, eta beste aldea. Osa, bera. Bai. Bera. Etziten duen aldiro. Oain arte jarritugun adibide guztia dira, asko hitz duten personak, baina ez da beharrezkoa. Hitzegin gabe ere batzuk gogekarria, ekintzak ere gogekarriak izan daitezke. Bai. Horren sartzen da. Bai, esan dugu, musikari asko agertzen dira erantzunetan, personaje religiosoak ere bai, Jesucristo eta Martin Lutero. Martin Lutero gehiagotan aipatzen da. Zientzialariak, Isaac Newton oso goikarria omen zen, eta idazleak Balzac adibidez, edo Hans Christian Andersen. Eta Hans Christian Andersen, ipuingila, badago pasaizo bat, Andersen omen zen Charles Dickensen oso zalea, baina zalea fan toksiko obsesiboa. Eta hasieran Dickensek honez hartu zuen, ez? Begira, idazle hau, ez? Gainera hori, idazle batek, miresten nau, eta uste 9 urtez elkarri idatzi ziotela, Andersenek gehiago, eta alako batean, Andersenek esan zion, bisita bat gustora ingo liokela, eta Dickensek esan zion, gau bat, edo 2 gehienez, bere etxean geratzeko, aukera zeukala. 5 aste geratu zen. 5 aste, eta gainera ez, hola gustora, supratzen da bere oso zalea zela, eman zioten gela oso hotza omen zan, eta gero kejatzen zen ere Vitoria Erreginak Dickens gehiago miresten eta goraipatzen zuelako bera baino. Txapelketa horretan bigarrena zelako. 5 aste eta gero alde egin zuenean, Dickensek idatzi omen zuen 5 asteak mendeak iruditu zaizkiola. Bueno. Bai. Oain arte izen neko ezagunak aipatu ditugu, ez? Eta, baina, berez ezaguna ezten gizon bat ere aipatzen da, abizena ezaguna baldima da ere, eta berak sortutako zereal marka ezaguna izan arren. Txokapik! Ez. John Harvey Kellogg. Bai. Hori bai. Eta niri ikusi nuenen ezaguna egin zean, aspaldi berari buruz hitz egin nuen oso personaje gorrotagarria, baina... Dugu berataz hemen? Interesgarria, ez, idatziz. Bale. Urtea ja, hori da egiten duzuta. Bai, hori da. Entzuleok, egin zaitezte irakurle. Bueno, zein zen George Harvey Kellogg, mediku bat zen. Eta momentu batean, Michiganeko Battle Creekeko sendategiko zuzendaria izan zen.
Eta 1898 urtean, autoabusuaren eta horren ondorioen aurkako tratamenduak zahar eta gaztentzako datu argiak lana kaleratu zuen. Autoabusua masturbazioa zari zen. Bai. Hori gustatzen zait zahar eta gaztentzako jartzea izen buruan. Bai. Bazpare, aberia pentsatzen den norbait, gaztei begira bakarrik ari dela, edo ez. Hemen ez da libratzen, inor. Ez. Vale. Bai, masturbazioaren aurkako ekintzaile sutsua zen, bera? Sutsua ez dakit. Adjetibo egokiena. Berarentzat, masturbazioa zen gizakiaren gaitzik larrienetakoa. Eta bere hitz batzuk esango ditut. Izurriek, gerrak, baztangak, naiz antzeko gaixotasunek ez dute onanismoak adinako emaitza talmalgarririk eragin gizakiengan. Utero minbizia, gernu aparatuko gaixotasunak, impotentzia, zorotasuna eta ahultasun mental zein fisikoa eragiten ditu. Ez dakit esate zuen esperientzia propioagatik edo... Ez dakit baina umezaro gogorra pasatzen honek nik uste. Kontua da, bere ustez, tratamenduak ezpazituen ospitaleko gaixoa sendatzen, medikuak garbi zeukala zergatik zen. Gaixoa ezkutuan masturbatzen zen. Zuilak idazteko eskuak elkarrekin sentitzeko eskuak arriskua txalotzeko eskuak ta mundu hau jorratzeko Baina, sendagilea zenez, medikoa zenez, masturbatzearen efektu txarruziak saihesteko irtenbideak ere proposatu zituen. Liburu horretan. Mutiko txikientzat erremediorik eraginkorrena erdaintzea zen, ez? Zirkunzisioa. Baina, hobesten zen, ebakuntza anestesiari gabe egitea. Azkenean zenbat eta oinaz handiagoa, orduan eta gogo gutxiago izango zuten bekatuari emateko. Ez, eta neskatuentzat sendabidea, komatxo artean, zuzenagoa eta eraginkorragoa zen. Fenolbidezko ablazio kimikoa. Ja. Bueno, kelo esen gogoa ikarria. Kelo zan seko lerdua. Bai. Putakume galanta. Bai. Motzean, ez? Bai, kontua da, bere pentsakera hori eta zabadu nahizuela eta... Sinistuta zeon. Era bat. Zorionez... garaiko gizarte estatuar puritanoa, ez, oso puritanoa zen, baina estatuetako gizartearen ere muturreko bagiak ziren bere iritziak eta neurriak, pentsa noraino iritsi zen. Orduko Trumpek esango zuen, txikito, lasai. Eta ez zuten aplikazio praktikorik izan, zorionez, dietan bezala, baina ez zuen amore eman, eta bere onanismoaren kontrako gurutzadan, beste bide batzuk topatu zituen, eta izan zen dieta. Dieta aldatuta. Kukurutxoaren dieta gian? Ez dut uste masturbazioa. Autoabusuaren aurka abusu konpartitua ez dut uste. Ez. Eta berak esate zuenez, txerrikiz, ogiz eta pastel gozo zelikatzen den tea edaten duen, tea gualiz bezala ez dakit, fentaniloa. Tea edaten duen eta tabakoa erretzen duen pertsonarentzat errazagoa da egan egitea, pentsamendu garbiak izatea baino. Ikusten nola gauden. Nik teak enduta, beste guztia, agian... Estatu batuarren dietak lizunkeria sustatzen zuela uste zuen, eta dieta garbiago batek bekatuak ere garbituko zituela. Eta orduan erabaki zuen errikiden elikadura ohiturak aldatzea. Hemen ja harrapatzen nahi. Hau da, bizitzan dauden plazer guztiak izarratzea. Hori da, bai.
eta zereal lehor batzuk osaltzen. Hori. Ze hori izan egin zuena. Dieta aldatzeko, hobeto goiz-goizetik hasi eta gosaritik bertatik hastera, ez? Eta gainera lortu zuen, 1897an, zereal integral deshidratatuak ekoizten eta merkaturatzen hasi zen, eta 1906an zerealaren imperio erraldoia abiatu zuen. Cornflake Company sortu zuen. Eta gaur egun, edo azken urtetan bintzat, 5,5 milioi pakete cornflakes konsumitzen dira munduan. Historia ikaragarria da. Da mundu honi zentzua bilatu nahi dionarentzat, niretzako adibide oso polita. Norberaren patologia, trauma edo lerdokeriatik abiatuta, pues multimega aberats bilakatu eta jendearen ohiturak aldatzea. Bai, lortu zuen. Zorionez, ablazio kimikoa etzen, ez? Zerealak bezen... Bai. Flakes horren barruan... Ez dakit nik ez du zerealik gozaltzen. Bai. Eta gainera, esan dugu, 5,5 milioi pakete egunean, cornflakes, gero Frosties eta Choco Crispies eta ez, Kellogg markak beste zereal batzuk ere badauzka. Bueno, Kellogg. Badakigu, bere teoriek ez zokatela inolako oinarri zientifikorik, eta jendeak jarraitu duela masturbatzen, eta imaginatzen dut, goizero 5,5 milioi persona horiek, zerealak jateagatik ez dutela bestea kentzen. ¿Qué pasa, fierecilla? Que tiene que participar en el descenso más difícil. ¡Ánimo! Tomando cereales Kellogg's saltarás como un tigre. ¡Ricos! Frosties de Kellogg's, poderosa energía. Acuérdate de Frosties. Kellogg buru altzatuko balu. Hori da, bai. Ostiako derra hartzeaz aparte. Bai, iragarki hau da 80ko hamarkadakoa. Bai. Bera 40ko hamarkadan, 1940ko hamarkadan hiltzen, baina, bai, gure barnean daukagu un tigrea esnatzen. Bai, ez zen oso ados egongo horrekin. Seguro ez. Ez da azkoitiarrek San Martin egunean egiten daukaten ohiturarekin ere. Ja, kanpaia. Hori da. Baina, bueno, azkenean txioren erantzunak ikusita ondorio garbi bat atera daiteke, eta da, aipatzen diran ia denak ez esateagatik, gizonezkoak eta txuriak dira. Sorpresa. Bai, orduan Sokratesena eginez, galderak eginez bukatuko dut, eta da, hori zergatik da. Gizon txuriek idatzi dutelako gizon txurien historia. Txek. Oraindik ere protagonismoa aiei ematen diegulako, top zerrenda batean pentsatzen dugunean. Txek. Hala, benetan, personarik gogaikarrienak zaretelako. Txin, utzi nire kolektiboa salbatzeko ariketa, dekolonitate ariketa bat egiten, baten bat proposatuko eta bari sartzen den. Boxeko beltza. Begira, bai. Boxeko txinatarra, hori ere badago. Hor jatetxe badakana, hor falange... Bai, egia. Kondoles arraiz. Vale. Eta honetan zalantza dakat. Beltz bezala balio du Afrika baeta? Ez, izenagatik diozu? Bueno, edo... Edo udapartean hartzen duen koloreagatik? Udapartean eta neguan ere bai, eta gogaikarritasun maila, Vale, emakumeak eta beltzak sartu dituzu, eta txinetarren bat ere bai. Bai. Vale, bueno, salbuespenak izan daitezke, eta egin duzuna ere bai da, hori, Sokratesena eta Galiziarrena, eta da beste galdera batekin bukatu. Bai? Bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.